Baina garai berrietara egokitu beharra dago. Eta egun ere irratia, telebista, Twitch, badakizue, mugak gero eta lausoagoak dira, eta badira ere bere ahotsa irratian eta baino, halako kanaletan zabaltzen dituztenak, zer eta bideo jokoen gainean aritzeko. Eta gainera, euskaraz gaur izango dugu halako streamer horietako bat gurekin, eta denon artean ikasten dugun bideo jokoen gainean. Esaten zidan, saioaren ikusle batek zenbat ikasten ote duen itzokeiri esker, eta egia da, baietz, bertuteetako batek, badela, saio honek duen bertuteetako bat, zenin nire honek ere asko ikasten dut, eta esaterako ondoren ikastera noa, momentu zuentzan niri nahiko arrotza gertatzen zaidan gai baten gainean, eta susmoa daukat ikusleen artean ere antzeko zerbait gertatuko dela. Baina jabetu ere jabetzen gara eraberean, gure inguruan gero eta jende gehiagok duela bideo-jokoetarako zaletasuna, eta orduan uste dugu zerbait galtzen hariko garela. Eta eskerrak badenik jendea, tarteka hortan ere argia jarri nahi digunik. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ze hementxeari naiz ez dakit nola aurkeztu beharko zintuzkedan. Baikugan Hunter, edo beretako izena ere esaterik baute dugun. Izena basundo, bai. Bai, ez da, eta bestela Oian Bedoia esango dizugu. Bai. Ze azkenean mundu horretan aritzeko eta bai batek behar du ez izen bat, ez? Nik bat edo, horrek ematen diolako... Batzuk izena erabiltzen da, bai. Batzuk izena erabiltzen dute. Baina bai, normalien ez izena erabiltzen da. Eta ez izen hori, Baikugan Hunter nondi dator, ze Hunterrek pista ematen digu, ez? Iztaria edo. Egiz esan, esteko esanairik. Osea, egun baten, justo, kanala sortzeko egun berdinien, izenak pentsetan ez, eta erreferentetzat beste youtuber batzun izenak eukinda, sortu zen izen hori, baina esteko esanairik berez. Osea, bai hori ikusi aldugu beste streamer batzun edo beste youtuber batzun izenetan, baina berez esteko esanairik. Zuk esan duzu, kanala sortu zenuenean, ze zure pista alaxe iritsi zaigu ikusi dugulako sarean, badela kanal bat euskeraz, zorionez, bideo jokoen gainean ere aritzeko, ze esan ari bagara, euskerak iritsi behar duela esparru guztietara, bideo jokoen gaian, pentsatuta, seguraski beste hizkuntza handiek pixo handiago dutela, ongi dagoela euskerak ere bere txokoa izatea, eta horregatik zoriondu nahi genizun, egindako aukera honengatik. Zezuk zer horrek garbi izan zenuen, euskeraz egin nahi zenuela? Bai, sortu nabanien, naban bebai nire gurasukaz berbaz, ez baten, ez tozti nitzi ze oso gazti nintzen ez, gainera YouTube ikusten neuen ez, eta sortzeko gogori sortu zanien oso gazti nintzen. Baina, eitzi hostien eta engen duen berba, ea zelanen edo zelan kudeatu hori. Eta, eurek animatu hostien euskeraz egitera, da ideo hona gitu diaten, ze nire referentziak izen ziren gaztelerazkoek edo ingeleseko streamerrak bebai asko da, ez, igual hizkuntza nagusia ingelesa dalako. Eta euskerako referentik, oinarte, ez doaz haukin, oin bai, dauz beste sortzaile batzuk, baina ez doaz haukin, eta hortik proposamen horretatik, ingo dugu euskeraz, eta proposamen horregatik sortu zen, hain zuzen ere, zure proiektua, eta iragarkita guzti gainera, ikusiko du. Zure bideokoen showa, euskaraz. Dagoeneko, bideojoko eta euskaraz aritu gara, baina showetik ere behar du, ez da, batek kanalean, baldin eta nahi baditu jarraitzaile. Hori da, bai. Ze ikusgarri behar du ez, alakoetan, irudiak eta ere laguntzen du. Bai, azken ikusentzunezko bada. Eta begietatik sartu behar du. Hori da, bai. Hor ikusi ditugun gainera, eta bain zehaztuko ditugu, baina horri gertzen da, irudi potenteak direla, gogortxuak, askotan gainera bortizkeriarekin eta lotutakoak direnak, eta hori izango da segurazki bideo jokoek daukaten ospetxarraren arrazoietako bat, gero ikusiko dugu zuzen baterainokoa edo ez. Baina zuk behintzat erabaki zenuenean ez, euskeraz egin behar dut, esan diguzulen, gurasoekin eta hola, baltzen nuen beste referenterik edo zeinen antzeko kanal bat edo egin nahi zenuen? Hasiera batetan, YouTubek booma ez, eukintzan momentu horretan, hasi ziren YouTuber handiak agertzen gaur handizenak dienak. Guztiok burura etortzen zaiguna, Ibai, ez? Baina Ibai lehena, nik esango nahan, igual, Vegeta, Wilderrex eta El Ruiz bezalako horrek hasierako referentak, ez? Oin Ibai oso referente handi da, eta gauza berriak indauz, formatu berriak, baina
hasi nintzinen niretzako lehenengo referentak izan ziren Will Rex, Will Rex, Vegeta eta Rubius bezalakoak. Horregatik hasierako edukia gameplayak ziren, ez? Hauek gameplayak egiten zituztenako. Gameplaya ez dakin antzako, jolasten dozu nien, komentatzen dozu, ez? Ikusten zabizena, edo beste zozer komentatu nahi bodozu, bai. Esan ezagun, izango litzakela erretransmisio moduko bat, ez? Partiduan edo futbolean ikusten dugun bezalaxe, zer gertatzen da, esatariak kontatzen duen bezala, zuek egiten duzu hori kontatu bideo-jokoaren gaina. Hori da. Eta gainera, gero, hori YouTubeen kasuan, baina Twitchen kasuan bai, beste ezaugarri bat deku ekuazio hortan diela jarraitzaileak, zuzenean izaterakoan, jarraitzaile horiekin dekozu zuzenean harreman bat, elkarrizketa bat sortzen da, orduen hori bai gameplay hortan sartzen da, orduen gameplaya geratzen da, Bai, dauka interakzio hori, ez da? Chat moduko bat, non momentuan zuk ikusten duzunaz gain, bestek galdetzen dizutena edo aipatzen dizutenare erantzuna alduzun, eta... Hori da, bai. Beraz, zu, erderaz esaten da bezala, fraile anteski kozinero, zuzer horri ere konsumitzaia handia zinen, zuzer horri... Bai, hortik urten zan sortzego hori. Oso gaztetatik hasi zinen? Bueno, hasiera baten ezausten ezetz, eta gero ja urte batzuk pasatu behar izan zen, bai eskoa aukiteko, baina hasi ondala 5 urte. Zezen bat dituzu orain? Ointzo gehi. Orduan gazte. Bai, gazte. 15 urterekin gazte. Baina garbi zeneukan, hor bazela zerbait ez, erakartzen zintuen. Eta gainera hori edizioa gustatu eta beti, eta bideojokoak edizioa, eta gainera bideojokoen inguruen berbaitea. Eta ikasi ere alaxe ez da, ikusentzuneko ikasten ari zara, ez? Mundu hau ere erakargarria zaizulako, eta... Ze ikusentzuneko bat gehiago ere bada hori, ez? Eta hori guk esan dut bezala, zaharruno geratu garen hoi, oraindik kosta egiten zaigu pentsatuta, irratia eta telebista. Baina eske orain gero eta gehiago ere badira bestelakoak ere bai. Hori da, beste formato hauek, ez? Streaminga, YouTubekoa eta bideojokoa bai, ikusentzunezko beste entretenimendu era bat da. Azkenean, hasi diez jotzen sinematografikora, bideojoko asko beste era batetan ari diez gauzak egiten, narratiba kontatzeko era konkretua deki, eta bai, beste era bat. Bai, ze epatu duzu esate baterako ez da, aste honetan ere hitz egin izan dugu Last of Us telesaia, mundu guztiak telesai horretaz hitz egiten duela, baina abia puntua ere alaxe dauka, ez da, bideo joko batetik. Eta orduan gero eta lausoagoak dira mugak, ez? Mugak, hori da. Azkenien, karo, 2013 urten zan joko bateko serie bat da, eta ikusi da, zelan bide joko baten narratibatik ataraldan serie bat. Orduan, bai, badau materiala, egin leke. Eta zuk esan duzuna, joku bat ona izateko, ze behar du bat, zinematografiko puntu hori baldin badu, erakargarrikoa izango da? Niretzako gutxienez, bai, baina bai, hori da, historio potente bat ez, eta zinematografiko gara jotzen baldin badau, asko sobeto, niretzako gutxienez. Eta gidoia? Gidoia, bai. Ze gidoirik ere bada? Bai. Ez da alegia parean dauzkazu gaiztoak hil behar dituzutak ito. Hori da, badago gidoi bat. Eta gidoi hortan sartzea eta erresa da? Nire ustez, segun ze joku, baina The Last of Us bezalako joku baten bai, borkiltzen zara guztiz. Deko historia kontatzeko era oso on bat, pertsonaiak oso garatute dauz, da horien arteko interakzioak oso sakonak diez, eta serien ikusten ari gara, oso ondo da bizera maten, jolasa seriera. Bai. Eta batek arrakasta izateko alako joko batean, jokalari ona behar du, zortea izan behar du, buruan garbi behar du historioan nondik doan, eta... Nik uste dut ez dela haukin bier ezagutzarik bez, jokuetara jolasterakoen. Egize da, igual batzutan zai ezen aldala, ze mandu ebe bai komplikatu izan aldan segun norentzako, baina nik uste dut edo zinen jolastu aldagoela. Zinen jolastu alduela, ez da? Zure kanalari begiratu bat eman ezkero, ikusten dugu atal desberdinak ere izan badituzula, ez? Nola daukazu egituratuta kanala? Alde batetik lehen komentatutako gameplayak, hasierako referente horietatik hartuta, dala hori. Jolasera jolasten duzu, komentatzen duzu hori dana, eta beste alde batetik bai gameplayak dekoaz Twitch plataforman egindakoak, dekogu YouTube eta Twitch, dila zuzenekoan egindako gameplay edo bideoak, eta beste alde batetik dekogu analiziak. Oin erabaki doan formatu barria dela, eta analizi horietan nik ezagutzen doazen jokuen inguruko azterketa bat egiten dut, historioa eta jostagarritasuna hau da, jolas horretara jolasteko era hori aztertuz, ez? Eta horren arabera egiten duzu, zure kritikari batek, jatetxe bateko kritikariak egingo luken bezala, bakin Michelineak ematen dizkiozun edo ez? Eta hori betire argi izan da, zure iritzia dela, ez? Lehen esan dugun bezala, persona bat egiten duzunean, azkenean ikusten duzulako persona horren iritziarekin ere bat etorri daitekela zurea, ez? Edo gutxi gara zaletasun berdina bituzula, edo nolabait ere katedra ezartzen duzu, ez? Esaten duzu, nire ustez hau da.
Ez da zetan nola izan behar, baina karo, da, iritzi pertsonala. Hori da, iritzi pertsonala. Bai. Eta orduan pentsatzen dut, norberak ere beretik asko jartzen duela. Nolait biluztu ere biluzten zarela, Bai. jendearen aurrean, ari zarelako zure barrukoak, zure iritziak, zure gustuak ezagutzera ematen. Hori da, bai. Azkenin horrelako analiza bat egiterakoan, izan da, batzuk igual ez da akorde esaten duenarekin, bestatzuk bai, baina horregatik esaten dut, azkenin analizi pertsonal bat dela. Ni bideotan saiatzen da hori argi izten. Izan ere, orain azkenekoan ikusi dugu Hi-Fi-Rus o Hi-Fi-Rus, Bai. edo horren gainean egin duzula, ez da? Bai, lehenko guni bintzen zuzenean, eta dekot pentsauta horren analizi bat egitea. Oin urten da joko barri bat da, eta bueno, presentatzen dozku zen jostagarritasun edo jolasteko era horrek, oso interesgarrak diez. Ze bi generoen arteko nasketa oso berezi bat egiten dau, erritmoa eta burruka horiek fusionatu egiten dauzelako. Hau da, zuk burrukatzen duzunean erritmo bat jarraitu hartu, musikaren erritmo bat. Orduan, jotzen duzunean, Orduan belarria ere ona behar du, erritmoa bai, segitzeko. baina laguntzen dut, izan jokuek laguntzen dut, ni be erritmoarekin, batzutan ondo, bestatzutan txarto, baina bai, jolasak laguntzen dut. Orduan beti ez da gaiztoa hiltzea. Zeren esan dut, ikus- bortizkeriarena dela, bideogokoek daukaten ospetxarraren segurazki arrozea hundietako bat, ez? Bai. Beti dagoela bat bestearen gainetik, kompetibitatea bultzatzen duela, eta ez direla balore oso onak esango du bakarren batek. Hoien aurren nola ingo zeniek ezu kritika hoiei? Uste duzu badutela arrazoirik edo? Nik uste dut, eske, genero asko dauz, orduen ezagutu behar dugu apurra da katalogoa, edo, azkenean, zinearen oso antzeko da, zinean bebai, badauz pelikula bortitzak, seri bortitzak, eta horrelakoak, baina apurra begiratzen baldin badugu, ikusen dugu, genero desberdinetan, gauza desberdinak topatu dugu zela. Eta batzutan behin, nahiz da jolasak bortitza izan, edo bortitza emon, ez gara hortan geratu bier, bebai, geratu behar gara, gidoi hortan, ez, narratiba horretan, eta pertsonaiak zer kontatu nahi dozkuen. Gu bezala, tutik ez dakienarentzat, orain hasi beharko banu, nondik hasi beharko nuke, Mario Bros? Ez dakit. Errexenak edo, ez? Nik Horiek uste arrote dira. aztekotan, zinean gustatzen jatzuna, bide jokuetara eraman. Bide. Zinean akzio eta abentura gustatzen baldin badietzu, horrekin probatu. Saiatu horrekin. Bai. Eta gero kanalak, zure kanala bilatu, eta hor pistak izango ditu gehiago ezagutzen. Ezin lege. Esan dugu euskeraz eskaintza askorik ez dagoela sarean, ez da? Ontxe eskaintza gehiago dau, ze Twitchen adibidez oso komunitate hon bat dau, eta gainera streamer desberdina dekoguz, bakotzak bebai hori egiten dau bere estilora, ez bere jokuek dekoz, eta eskaintza bat badau, ontxe bertan eskaintza gero tan diagoa, undin txikia da, ez da beste hizkuntzen bezen besteko handia, baina gutxinaka bagabiz. Ari da pixkanaka, gero hor komunidade bat ere badao, gamer hauntxia edo datorkigu guri burura, ez? Bideojokoetan eta euskeraz aritzeko zaletasuna bultzatzen ari dena, edo Durangoko azokan eta olakotan, eta ez? Bai, nik momentu baten ezagutu nagazen, ze, karo, nire hasi nintzen nire bideojokoek, nire bideoak ezin oso ikusgarriak jendik ezabazen ikusten, ez? Eta gamerantzeak bai moten dutzu errestasun bat, zeurek deki, webgune badeki, albistak egoten da bi, eta badaki opzio bat zuk bertara zure gameplayak egoteko. Orduan, heldu alzara... Eskaparate gixako. Hori da, orduan nik uste dut egiten da lana oso garrantzitsua dela, ze, gauza gehiago egiten da bez, baina niri asko lagunduztan horrek. Orduan, oso garrantzitsua da egiten da. Eta hor gero sareak josiko dira pentsatzen dut, ez? Zuen artean olako komunidadeak, edo behar bada lehendik ezagutzen ez zinetenak, ezagutzen gara, igual eduki egiten dugu batera batzutan, hori, batez ere Twitchen dagoen komunitatea oso darako, eta batzutan igual zuzenekoak egiten dugu bi pertsonen artin edo, bai. Zuk zer horrek badakigu mangarako tare baduzula zaletasuna, ez? Japoniako, ez, kultura eta etxezizu gustatzen, eta... Bere momentu hori nagoen urbilketa bat, eta badeko puntu erakargarri bat, baina, momentu honetan ez dut asko kontsumitzen, baina bai izen dute urbilketa bat. Bai, ez? Piskat, iruditzen zaigulako askotan mundu horiek ere piskat paretsu edo egon daitezkela. Bai, batzutan kointzitzen dabe, baina... Batetik bestera, ez? Pausoa edo gerta-gerta daitekela, ez? Bai, batzutan holan da, eta joko asko Japoniatik urtetan diez. Orduen, badekie, antzerakoek di hortan, ez? Bideojokuek asko egiten diez Japonian, adibidez, oindala gutxik indodan bideojoku baten analizat Death Stranding, bere zuzendaria japoniarra da, eta egiz da, jokoa nahiko bitxia dela, baina bai, hori, konektituta dauz. Zenbat ordu ematen dituzu egunean bideojokoetan? Ointxe zain beste, txikitan gehiago, ointxe zain beste, baina... Baina ikasketak eta bat, eta beste eta denerako ez dago astirik, ez? Hori da, baina ize da jokuek luzi dira. Batzuk igual izan aldiez, batzuk 10 ordukoek edo gutxiagoek izan aldiez, eta beste batzuk igual izan aldiez, berrogeita 10, 1 ordu. Eta engantzatzen dute, adizioa sortzen dute, ze hori da ospetxarrerako beste, ez? Adikzioa zelan esango, azkenin, zineman be, adikzioa be, nik uste dut ez dauela. Jenderi guztetinako pelikulak ikusti, baina adikzio bat
ez nuke esango. Zenuk esango. Eta buruan badaukazu urrungo erronka edo zein izango den oian? Nik Badaukazu buruan beste zerbait? podcast bat izango. Podcast bat egin alduzu? Bai. Euskaraz hori ere? Bai. Begira. Bideojoko inguruko, igual berrien inguruen berbaiteko, eta bai, nik uste dut podcast bat. Begira, bueno, adi jarraituko dugu. Gaur bintzat zertzela batzuk eman dizkiguzu, eta lehen esan dugun bezala, eskertu behar dizugula, euskera ere, eremu horretara eramatearena, eta batez ere hor, barruko hori, besteekin partekatzeko eskuzabaltasun hori. Beraz, eutxi horri oian. Eskerrik asko. Zuei.